Bueno, ikastola jaiak izenak berak esaten du, ez da? Ikastolek antolatzen dituzten jaiak dira, bere ezaugarri propioekin, eta lurralde bakoitzean urtero bost jai ditugu. Herri urrats, ibilaldia, arau euskeraz, kilometroak eta Nafarro oinez. Jai egunak dira, baina jai egun hori nolabait izaten da azkenengo bukaera. Urte guztian zehar ikastola bakoitzak bere ekimen propioak izaten ditu, aurrera ateratzeko jai hori, eta nolabait ere ikastolen proiektua zabaltzeko bere herrialde eta Euskal Herri osoari. Geure baloretatik abiatuta, eta bere momentuan, 1977an izan zen lehenengo kilometroak Beasainen, eta handikan aurrera beste lurraldetara edatuz, urtero bost jai antolatzen ditugu, bost ekimen antolatzen ditugu, ikastoetatik hasita, ikastoetatik egiten dugun eskaintza, bai herriari eta bai Euskal Herri osoari. Euskara, euskal kultura, gure izaera propioa mantendu nahian. Nik uste dut ikastola bakoitzak finkatzen dituela bere helburu propioak, ezta? Baina nik behintzat 3 nabarmenduko nituzke. Orokorrak direnak eta bost jaietan urtero partekatzen ditugunak. Bata da auzolana. Eta auzolana diodanean da, nik uste dut hori dela, hain zuzen ere ikastola jaiek duten baloreik nabarmenena edo handiena. Gauzak elkarrekin partekatuz, elkarrekin lan eginez, ateratzen dira aurrera. Eta auzolana da ikastolen jaietako ezaugarririk nagusiena. Horrek gainera, auzolan horrek ikastola komunitatea indartzeko balio izaten du. Ikastola komunitate bat da, gurasoek, irakasleek, ikasleek osatzen duguna, eta komunitate hori indartzeko ere oso tresna baliotsua da ikastolen jaia. Hori bat, bigarrena nik uste dut baita ere dela, bigarren helburua izateke ikastola proiektua bera zabaltzea. Bai orokorrean, hau da ikastolen daukagun proiektua herrira zabaltzea, eta bestetik baita ere ikastola bakoitzak bere herrian inziditzea, ezta? Nolabait ere, komunitate hori indartuz eta bere mezua zabalduz bere herri osoan. Eta azkena, dudarik gabe, ekonomikoa da. Guk ikastola jaiak antolatzen ditugu, diru ateratzeko da, ikastolak dituzten beharrei erantzuteko. Izan, inbertsioak egin behar direla lur sailak erosteko, izan, hobekuntzak instalazioetan, izan, hezkuntza proiektu propio bat garatzeko behar diren sosak ateratzea. Nik uste dut, 3 horiek behintzat guztiak partekatzen ditugula. Bai, babesletzak eta laguntzaileak izateak bere garrantzia du ikastola jaietan. Urtero marka ezagunak ditugu gurekin batera, batzuk diru ekarpenak eginez, beste batzuk aldiz produktuak emanez. Besteak bi gauzak egiten dituzte, bai diru eman eta baita ere produktuak. Hau da, nolabait ere enpresa talde horiek ematen diguten laguntza ere hor dago, importantea da, garrantzitsua da, batetikan bost jaietarako izaten direlako eta bestetikan urtero berritu egiten ditugulako, ezta? Eta berdintzu baita ere komunikazio taldekin. Komunikazio taldekin baditugu hitzarmenak, harremanak, eta horren baitan baita ere lortzen duguna da ikastola jaiek oihartzun handi bat izatea, bai aurretikan eta bai ondoren.